Amane, poliki. Tira, neska. Gutxi falta da. Gutxi falta da. 10 aldiz esan didazu. Ez hitz egin. Nola? Ez hitz egiteko? Indarra galtzen ari zara. Hartu arnasa. Amane, nahikoa da. Zer gertatzen da? Lehen esan didazu, opari bat daukat zuretzat. Hau da, oparia? Bai, Benetan. oparia oso gertu dago. Segi oinez. Hementxe, Sandra, bizkor. Bizkor, nik jatetxe batera joan nahi nuen. Mendira, gure urte mugazpatzera mendira. Favorez. Zer, hau da pari. Hene, ze ederra. Zerita da, ez da? Zoragarria da, Amane, unkituta nago. Gustatu zaizu? Izugarri. Ze ondo. Lau urteia da, Amane. Hartzen ari gara. Egon isilik. Asko maite zaitut, Amane. Nik ere maite zaitut. Bihotza.